Bat, bi, hiru, grabatzen. Bueno, ataldean da noi, hemen gauz, berriz lesakan. Beste egun batez, taia emiten hemen. Ja bukatzen, Iker nire kaskoen hori. Bueno, hori. Eta pasozua gorkuen. Bai. Ez dut, porturik ez, berez dana aldaz bera, falso, ya hacia abajo. Atzealdien, gorkuen... Lasai, motel. Onenak atzekaldien, bai. Atzoko palizia rekuperetan da ibili gare, eta... Bernak lasaitzu, tiratu... Eta hori, eta esan bidea bai, hori, zazpi sortzigarren kilometruen, aldaz bera esanez, induzko garako desbio bat eskumarutza, eta sartu duzkuela portu baten moruen, aldapa gorrak horre. Gorra, baina fundamentuari. Ezkenengo minutuen aldaketia... Txarto. Holan ezin. Eta hori dano malabastiziaz bukatu dobela, igo garen nien gora... Neskak boikotea binduzko txingitua. Injabe asentada bat. Danak ez. Hemen kamarak emuten dago ezet. Hande garai hor. Kamarak... Gaur dartara eskostezko nintzen. Bueno. Eta hori, gero eukido asiente bat... Latza. Jontxuk. Eta oin estaten bider. Raust. Tust. Oso nahi esplikau da, bez? Jako pasa bezez, baina susto galanta izen zan. Zela, bai. Eta gero gure teknikak erabili behar izan garen esilete atagateko, gure antxonek teknika berri batzuk erabili zauen, eta atagalizateko. Eta bukateko esan nahiko txuri garen, txurixak garen ez, rua da marrotxin garela ez. Lokatza dela eta ez da gizar, eta aplikautetu errintzen. Jontxu gaizen bat, atzekaldotik, Azterra behar ibilizan sartzen eta holan. Eta, ontzen afaixa dauko, kanpuen, behingoz, onda falduko gaur, onda falduko berez. Lo ez. Lurrien ningo, betiko moruen. Baina, bueno, guztiaz afaldu ondo ningo, txiripia ondo beteko eta bizerra zaterak jateko ja prest. Bueno, hemen dauko gainera bidaiko figuria. Txitxarro mobil, zate falko. Txaloan, mesedez, txitxarro mobilen dago. Txitxarro bai. Txitxarro ja. Zelan gabitz? Ondo. Gaurkube zelako bizen da, berde, gaurkube. Kilometro asko hanketan, igarritzen da, zentzua ezin kantzauta, zentzuak benetako aspirazin da, zentzukin dauen lana ekipuen. Txarto ikusi zaut gaur, atzekaldien, danok aurretik, bai. Kilometroak hanketan. Kilometroak igarritzen dira, masajetxo bat igual. Atzaldien hor, espan egon garen nien, elean dutore jatzen. Masajistan grafiko da, ez Bai, bueno, eta horreken dana soluzionatu. Eta balorazio bat. Bixer hartaten entrada triunfal, 6 peko dozu, sartu zare atzien, atake bajo leik edozua sorpresia moleik izu generalerako. Zu mendiku azar rodadoria, txarto ez? Bai, baina... Eskaladoria. Kilometroa noten handia eta nik uste inbierno da indutela, disputa hot etapak. Eta bukatu indikotela eta posik orduen. Zer? Balora sinetxo bat, kamarian dako mesez. Ondo, ikusia zein hilian benetan fuerte, zeinek landu dauen... Kamaria dardaraka ikusten duzu, Bai. Zeinek zein landu dauen eta zein konzentra da benetan azterketa honetan eta zein etorrian gogotxo, ez? Gogotxo. Bueno, eskerrik asko Alberdi, ya jomseikia, ya está, bukatu da. Alberdi ya, vale, Alberdi, vale, Alberdi, mesedez. Ya está, Alberdi, seguridadekoa, mesedez. Vale, eta, bueno, gu gaurko nehiku egingo, ontxe afaitxera bialtzen duzkoia, hor da gila frisak asartzen danok. Eta, zen muten duzkoen, da... Bizer ja arrasate ingurutik ja etxien gauzela ja. Laburpen totala, ingo, arrasaten. Berri otorriko gare, beste invitau berri batekin, eta sorpresa izango da, invitau hori. Inok ez dakiz ingatorren, sorpresa, bakarrik gudako. Orduen, eta bizerra arte, ez? Bai, bizerra arte, eta... Onda zen? Zeraketan da?